Aberastasun handien zerga da, aldi batez Euskal Autonomia Erkidegoko zein Nafarroko ogasunek kudeatuko duten zerga berria. Nafarroan iragan den urtean aplikatu zen eta gainontzeko lurraldetan ba urte bukaeran ezartzea espero da. Dagoeneko Foru Ogasunek arauaren proposamena publiko egin dute eta Etxe Bilduk desadostasuna adierazi du. Guzti hau erreforma fiskal baten 80 testu inguruan jaso da eta honen inguruan sakonduko dugu Iker Casanovarekin, Etxe Bilduko batzarkidea Bizkaiako juntetxetan. Egunon, Iker. Kaixo, egunon. Bueno, Nafarroan dagoeneko indarrean da aberastasun handien zerga, honen kudeaketak zergaitik behar izan du denbora gehiago Araba, Bizkaia eta Gipuzkoarako? Ba, Nafarroan aplikatzeko borondate argia egon delako eta EAEko beste hiru lurraldetan ez azken finean bueno, ikusten duguna da horren atzen diskutatzen dena norberaren jarrera zerga honekiko, ez? Nafarroan 2022ko urtearen amaieran behin estatu mailan zerga ja ezarri ondoren egin zuten aurrekontuen legearen bidez moldaketa bat, premiazko erantzun bat emoteko, eta lortu ahal izateko 2022ko urtean ere indarrean egotea zerga hori, baina EAEko lurraldetan erabaki zuten foru arauaren bidez egitea, beraz prozedura askoz luzeagoa da. Kontutan hartu behar dugu zerga hau estatu mailan ezarri zela behin-behineko zerga bezala, 22 eta 23 urtean indarrean egoteko asmoarekin, beraz urte bat galtzea bada zergaren dirua biltzeko gaitasunaren erdia galtzea. Orduan prozeduratik hasita ikusten dugu toki batzuetan benetan zerga hau aplikatzeko borondatea egon dela eta beste batzuetan ez hainbeste edo ez dela egon. Hor diote zerga berriak 300 laguni eragingo diola, baina Etxe Bilduk 17.000 pertsonetan jarri du fokua, zer dela eta 16.700 laguneko utxune hori identifikatu duzu? Bai, estatu mailan zerga hori aprobatzen da Ukrainiako gerraren testu inguruan eta momentu horretan ikusten zen administrazio publikoei ba diru bilketa errezteko eta hunditzeko tresnak artikulatu egin behar ziela, beharrak ere biderkatzen ari zirelako. Eta beraz zerga hau planteatzen da nolabait ondare zergaren bikia bezala edo, ez? Ondare zerga dagoeneko existitzen zen zerga bat zen, baina toki batzuetan erkidegoen eskuduntza zenez, ba de facto desaktibatuta zegoen ehuneko obariak zeudelako. Beraz zerga honekin planteatzen da ondare zerga kobratzen ez den tokian ordezko bat izatea, baina ondare zerga ondino indarrean zegoen tokietan osagarri moduan ulertu zitekeen. Zerga honek kontemplatzen ditu beste edo zerga gehiene bezala tramo batzuk diru kasuntan ondarearen arabera eta gero tramo bakoitz planteatzen da, ba, tipo bat aplikatzea, da, ondare horren ehuneko bat kobratzea. Hemen EAEN ondare zerga indarrean zegoen eta zerga berriak ematen zuen aukera tipoak egokitzeko, hau da, aberatzei ondare handiena daukatenei gehiago kobratzeko. Zer egin dute EAJak eta APSek, azken finean ondare zerga berriari egokitzean tipo guztiak mantendu dituzte, hau da, tramo guztietan berbera ordainduko da, eta zoiek 16 milioitik gorako ondarea daukatenei igoko zaie zerga. Beraz, EAEN 17.000 pertsonak ordaintzen badute fortuna edo ondare zerga, ba, 17.000 horietatik gutxi gora bera, datu zehatzak eskatu ditugu, baina ez dauzkagu, baina gutxi gora bera 16.700 etzaie ezer mugituko. Eta bakarrik 300 personari edo, ba, hau da, 16 milioitik gorako ondarea daukatenei, ba, ezarriko zaie zerga berri bat, edo eraingo die zerga berri honek. Beraz, horregatik esaten dugu, 17.000 ordaintzaile potentzialetik, bakarrik 300engan eroriko dela, ba, igoera honen zama. Hain zuzen, akaso afera honen eztabaida nagusietako bat hori xebera izan daiteke, gaur egun ondarearen zergarekin nola egiten den bateragarri ba, zerga berri hau, hain zuzen, zergak ez bikoizteko nola egin behar da aplikazioa? Bai, bai, argi dago, zerga hau planteatzen da hasiera-hasieratik ondare zergarekin batera aplikatzeko. Eta gau, ezin denez, bi aldiz kobratzea, ba, kontzeptu berberean, hau da, ondarea ezin da zergapetu bi aldiz, ba, egiten dena da osagarritasuna bilatzea. Prozesu horretan, esaten genuenez, aukera zegoen, ondare zergaren bidez ordaintzen dena, ba, haunditzeko, tipo berriak ezartzeko, tipo altuagoak ezartzeko, eta beraz, ondarearen ehuneko haundiagoa jasotzeko. Eta horri,
uko egin dio EAJ-ak eta PSek. Horregatik hain kritikoa gara zerga berri honen moldaketa, ez da guztiz berria, da gutxi gora bera ba, dagoena eta berriaren arteko ustarketa bat, ba ustarketa horretan zeuden aukerak galdu egin dira edo momentuz galtzea proposatzen du EAJ-ak eta PSek, eta bueno, ba ondino tramitazioan gaude eta ikusiko dugu, baina argi dago Bizkaian gehiengoa daukatela eta jatorrizko proposamena aprobatzeko gaitasuna daukatela, baina Araban eta Gipuzkoa batzar nagusietan alderdi hauek ez daukate behar duten gehiengoa, eta hor ez dakigu joku gehiago egongo den edo zein den euren asmoa. Ze momentuz ez daukate babesik hau aprobatzeko, eta gertaliteke Bizkaian aprobatzea eta beste bi herrialdetan ez. Hain zuzen, geure analisi mailan aipatu genuen ba, pixkate zerga berri honen nondik norako guztiak, eta pixkate proposatzen zutenak idek ere batzen, akaso ba, tributu handien, tributu berri bat ezarri berrean, agian beste aukera bat badela, egun gaur egun indarrean dagoen ondareko zerga hori moldatzea eta progresiboagoa bihurtzea. Hau ikusten duzu, posibletzat gaur egun? Bai, gutxi gora bera hori da auzian dagoena, ez? Honek zerga berriak ez du ordezkatuko, bien arteko ustarketa atengo da, eta foru araua da moldaketa bat, hau da, estatu mailan planteatzen den zerga berriaren egokitzapen bat gure zerga sistemari. Da, beraz, noeteko bikiak edo ziamezak izango ziren bi zerga hauek, zergapetuko zen kontzeptu berbera, hau da, jendea daukan ondarea, baina estatu mailan planteatzen diren tipoak, hau da, ondarearen ordaintzen den ehunekoa, ba hemen aukera genuen hori gure ondare zergan txertatzeko. Beraz, sortuko zen nolait zateagatik, zerga bateratu horretan, ba, progresibitatea areagotzeko, eta baita ere, kasuntan, aberatzei buruz hitz egiten ari garen, ez hau da, ondare handia daukaten personen, personei buruz hitz egiten ari garen, ez, ba, kasu horretan ere, tipo sendoak eta tipo handiagoa jartzeko uste gulako, pertsona horiek gaitasuna daukatelako, eta beharra dagoelako, diru bilketa handitzeko, behar sozialak handia direlako, aberastasuna berbanatzeko bidean, eta baita ere, administrazio publikoei, ez horiek zerbitzu publikoa mantentzeko eta indartzeko baliabideak emoteko, baizik eta ekonomia bera sustatzeko tresnak, jarduera instituzioen jarduerean ere ekonomia osasuntzuago baten aldeko dinamikak ere planteatu daitezke hezkuntzatik politika industrialaraino. Beraz, uste dugu zergak igotzea orokorrean eta gurean presio fiskala Europako beste herrialdekin parekatzea importantea dela. Norabide horretan erreza kakotzen artean izango zen abiatzea, ba, aberatzen zergen inguruan. Kontutan hartuta gainera, kasu hontan, ezin dela itzaki moduan erabili, ba, hemen aberatzei asko korratzen badiogu beste adera jungo zirela. Zergau, estatu mailan operatzen dut, aberaz, de facto hemen gertatuko dena izango da justu kontrakoa. Hemengo aberatzek gutxiago ordainduko dute, eta uste dugu nahita, EAJ-ak bilatu duela hori. Hau da, mikrodumping fiskal bat egitea, edo baldintza hobeak sortzea hemen, ondare handia daukaten pertsonentzat estatuarekin konparatuta. Eta uste dugu oso bide arriskutsua dela, kontrapedagogikoa dela, eta azken finean aldaketa fiskal sakonen atarian kokatu behar gara, eta justu kontrako norabidean urrats bat eman dute. Bai modu praktikoan, baita ere gizarteari helarazten zaion mezuarekin. Kasu hontan, ba, aberatzak zaindu kakotzen ardan, zaindu egin behar dira, edo errastu egin behar zaizkiola, edo zergak jeitsi egin behar zaizkiola. Hor, azken zerga berri honen tipotan, azken atalean, 16 milioi eurotik gorako kuotetan, hor, 1.3% ezarriko da, baina ziurrez banago, okerrez banago, hau gogorrago ere izan ziteken ez da, tipo altuagoa aplikatuz. Bueno, estatu mailan hori da printzipioz borondatezkoa da, zan nahi dute legegile bakoitzak definitu ditzake zeintzu diren tipoak zergetan. Kasu honetan estatu mailak aukera ematen zuen 1.3% igotzeko. Baina badago beste tresna bat deitzen dena eskutu fiskala, eta ba, kalkulo batzuk egiten dira ordaintzen duzuna eta irabazten duzunaren artean zegoza da irabaziak eta beste goza daukazun ondarea. Orduan trikimailuak ere egon daitezke 300 pertsona horiek eskutu fiskalaren bidez
euneko 3,5 hori ez ordaintzeko ere. Beraz, kontua da, datuak gordinan edo aldez aurretik pentsatzen dugu 300 pertsona hoiei iraingo die, baina praktikan gertaliteke ezta hoiengana ere ez heltzea. Beraz, ustegun azken finean oso tratu biguna ematen zaiela gehiago aportatzeko gaitasuna daukatenei. Ez da mendeku bat, ez da zigor bat, ez da espropiazio dizun bat, da bakoitzari ezkatzea, ekarpen bat egitea, baliabide kolektiboak eta behar kolektiboak ordaintzeko bere gaitasunen arabera. Eta horri deitzen diogu proporzionalitatea edo progresibitatea sistema fiskalean. Eta zoritxarrez ikusten dugu hemen, batzuei beldurra edo borondate falta daukatela, ausartagoak izateko, beratzen inguruko presio fiskala igotzeko. Horre baitare, pixkate aurreratu duzu hor, Bizkaia dela EAJ eta PSek gehiengoa duten lurralde bakarra, Gipuzkoa eta Araban derrigorrezkoa izan beharko dute foru gobernuek babes gehiago eskuratzea. Batzar nagusietan arauek ez baldin badute aurrera egiten, zer gertatuko da? Gertatuko dena da, zergaz dela kobratuko lurralde horietan. Ez dakitze punturaino hori den asmoa. Zaila, pentsatzea, jotak nahi eta bilatzen duela herrialden arteko desoreka berri bat egotea, badaude ja desorekak lurralde bakoitzan, zergak antolatzen dira, gehiengo eta borondate politikoen arabera, orduan sistemak ez dira berdinak hiru lurraldetan. Baina kasuntan, Bizkaian aberatze gehiago ordaintzea eta beste lurraldetan ez ordaintzea, arraroa irudituko litzaiguke, baina batzutan ematen du nahi eta egin dutela onarte zina den proposamen bat egitea aurrera ez ateratzeko borondatearekin, ez? Hau foru arauaren bidez tramitatuko da, beraz foru arauetan zuzenketak egiteko aukera dago, zuzenketa hori existitzen da hiru lurraldetan, eta beraz hiru lurraldetan norabide bereko zuzenketak aurkeztuko ditugu eta hor ikusiko dugu benetan negoziateko borondatea dagoen edo gauza bere horretan usteko apostua. Baina, uste dugu agian beraiek uste zuten, baina zalaparta handiagoa sortu dela gai honen inguruan, percibitzen ari gara komunikabidetan eta gizartean, EH Bilduk egindako zalaketa oihartzuna izan duela eta jendea pixkat astoratuta dagoela ikustean, zelako privilegioak eta zelako eskularru zuriarekin tratatzen zaien, justu baldintza ekonomiko beretan dauden pertsonei, bien bitartean, zerbitzu publikoen evoluzioa negatiboa denean begibistan, adibidez, hor dago Osakidetzaren kasuan, eta beharrak biderkatzen direnean, krisi bat bestearen atzean katatzen diren une hauetan, ez? Momentu horretan, jendeak ikustea, aberatzekiko biguntasun hori edo privilegiozko tratu hori, uste dut gogorra egingo zaiola gobernu foru gobernuei eta uste dut lortu dugula behintzat eztabaida piztutzea iritzi publikoan eta pentsatzen dugu orain presioa mantenduko dugu ia tramitean lortzen dugun benetan aberatzen edo ondaren gainean dagokien eta justua den sistema edo inposizio tipo batzuk ez hartzea, ez? Baina ikusiko dugu orain benetan borondatea daukaten negoziatzeko edo de facto nahi dutena da ez aprobatzea, zer ja PPek esan du ez duela gaztuko eta ezkerretik ere zaila da opari hau legitimatzea. Beraz, hor ikusiko dugu borondatea daukaten, ala ez, baina borondatea egon ezean gerta daiteke ez ere zean gelditzea dana. Bentsat bilurralde horietan. Hor, aipatu duzu, pixkate tipoak egokitzeko pres zaudetela, baina nakaso foru aldundietan diotena da, pixkate zerga ez bikoizteko arazoa egon daitekela, pixkate bildo ezberdin horietatikan negoziazioa bideratzea zaila izango da, ez da? Ez, negoziazioa oso simplea da, eta gu planteatzen duguna oso simplea da, eta hori zen gainera estatu mailan zerga hori aprobatu zenean zegoen filosofia, hau da, ondare zerga osatzea. Toki batzuetan, eskuinaren presioagatik, Madril edo Andaluzia kasu, zerga hori zegoen de facto desaktibatuta. Eta beraz, fortuna handiko zergarekin, utzun hori betetzea nahi zen. Baina argi zegoen, beste lurralde batzuetan, indarrean zegoela, ondare zerga, eta fortuna handiko zerga planteatzen zela osagarri moduan. Beraz, gure planteamendua oso argia izango da. Zerga berrian, fortuna handiko zergan planteatzen diren tipoak, trasladatzea dagoeneko indarrean dagoen ondare zergan gure lurraldetan. Hori da planteatzen duguna, hori zen jatorriko asmoa, eta hori da gure eskakizun logikoa. Beraz,
beraz hor dagoakoa ez dira egongo bi zerga ezberdin, egongo da zerga bakarra bateratua eta bueno, izen hartuko du fortuna handiko zerga, baina azken finean ondare zergarekin batera kudeatuko da. Izango da de facto zerga bakarra. Beraz, pentsatzen duguna da inposizio bikoitza ez dela egongo eta egon behar duena da tipoen egokitzapen bat, benetan zerga berriaren asmoak eta funtzioak bete daitezen. Hor, baita ere justuki honekin batera ere, ba pixkat mai gainean, geroz eta indar gehiago daukan elementua bada erreforma fiskalaren hotsak, zeintzuk dira moldatu beharko lirateken tributuak edo aplikatu beharko lirateken helburuak? Bi galdera dira batera, baina zerga guztiak ikutu beharko dira eta irizpideak izan beharko ziren diru bilketa handitzea progresibitatea areagotuz. Hori da erantzun laburra. Gero zehatzagoa izan da, pentsatu dezakegu, fiskalidade berde adibidez badela esparru bat, kutsatzen dutenek gehiago ordaintzeko, ese bizitzaren inguruko fiskalitatea ere landu egin behar da. Alokaerak bultzatzeko eta babesteko alokaera merkeak eta eskuragarriak, baita ere ondare zergan orain planteatzen diren aldaketak ezin dugu ahaztu behinbeinekoak direla eta guk behinbetikoak bihurtu nahiko genituzke, hau da ondare zergan tipoak igotzea, asko igotzea zendo eta igotzea betirako, planteatzen dugu ere IRPF-an ere edo PFS-an aukerak daudela progresibitatea areagotzeko goiko tramoetan tipoak igotzen, beraz gure planteamendua berriro hasieratik hasierara bueltatzen az, reforma integrala egitea, hau da, banan-bana zerga guztiak aztertzea progresibitatearen irizpidea areagotzeko, eta pentsatzen dugu gainera horrek konektatzen duela mundu mailan emoten ari den eztabaida edo arazo orokor batekin, ez? Orokorrean azken urteotan fiskalidade ahuldu egin da toki guztietan eta ahuldu da puntu bat nun estatuek, administrazio publikoek batzutan baliabide falta daukate euren beharrei, hau da jendearen beharrei erantzuteko, ez? Eta bueno, ez da kasualitatea mundu mailan incluso eskuineko ahots batzuek planteatzea OCDE berak edo estatu batuetako presidenteak zergetan ere gauzatzuk aldatu behar direla. Uste dugu eskuineko sektore batzuk ere pentsatzen dutela eskua jun zaiela nolabait esateagatik eta bueno, behintzat arrakala sozialak ez areagotzeko aldaketa fiskal minimo batzuk egon beharko direla. Hori esaten dut eskuina sektore konservadoren partetik, noski ezkerretik askoz irmoagoa gara progresibitate fiskalaren aldarrikapenean, ez? Beraz, uste dugu eztabaida hori gurera ekarri behar dugula eta bueno, fiskalitate berri bat indarrean sartu behar da, azterketa integrala izan behar dela, moldaketa integrala izan behar duela eta aberastasunaren berbanak eta administrazio publikoak dauzkaten beharrak azetzeko diru iturri nahikoak blindatzea eta baita ere ekonomia sustatzea politika fiskal ausarta eta progresiboaren bidez. Hori izango da gure planteamendua eta dudari gabe datozen hilabetetan hortaz mintzatuko da eta segun herriak eta joku politikoak zelako indar harremana sortzen duen, horren araberakoa izango da datorren reforma fiskala, ez? Baina ja susmatzen dugu hau ikusita eta EAJ-aren jarrera historikoa beraien asmoa dela aurrekoan egin zuten moduan PP-rekin adostu moldaketa minimo bat, azaleko aldaketa batzuk irudikatzeko nolabaiteko aldaketa, baina muinean gauzak bere horretan ustea edo inkluso zerga honekin egin duten moduan atzera pausuak emotea. Hor baitare iragan den astean burutu zen finantzen euskal kontseiluaren bilkuraren ondorio izan zen pertsona fisikoaren errentaren gaineko zerga 2,5% deflaktatuko zela, honetarako ere beharrezkoak izango dira Araba eta Gipuzkoan akordioak. Nahiko genuke jakin EH Bilduren posizioa zein den proposamen honekiko? Proposamena daukagunean emango dugu gure iritzia, ze azken finean dakiguna da komunikabideen bidez da eta ez dago proiektu ofizialik. Deflaktazioaren asuntoa komplejoa da, ze berez deflaktazio teknikoak egitea da inflazioari egokitzea tramoak eta tramoen definizioa, hori egin daiteke eta hori horrek bere logika badauka. Beste gauza da, beste urteetan hemen diren makro deflaktazioak edo ikusitu 1,7%ko deflaktazioiek, ze hor pentsatzen dugu
orokorrak izatean progresibitatearen efektua eta irizpidea ez dutela betetzen. Hau da, azkenean mundu guztiari euneko zazpiak entzen bazaio, edo beko tramoko pertsonei, murrizketa izango da txikia, ere diru sarrerak eta ordaintzeko beharra txikia direlako, baina goiko tramotan horrek sekulako eragina izango du. Orduan, bueno, ikusi beharko du letra txikia eta benetan nola egin nahi duten. Esan dut, deflatazio txiki baten aurrean, inflazioari efektuari aurre egiteko, baloratu beharko genuke. Ez gaude ados aurreko urteotan egin diren deflatazioekin. Eta gainera, kontutan hartu behar dugu, deflaktazio aplikatzen dela PFC-an edo IRPF-an eta badagoela jendea, en zuzen ere, baliabide gutxien daukaten pertsonek ez dutela errenta aitorpenik egiten. Beraz, inflazioari aurre egiteko eta premiazko erantzunak emoterakoan gu pentsatzen dugu edo laguntza zuzenak edo sektore hori zuzendutako programa edo planteamendu zuzenak egitea edo beste bide batzuk bilatu behar dela, zekaso hontan deflatazio teknikotik haratago oso eztabaidazkoa dela benetan horrekin irizpide bidezkoak bermatzen direnik, ez? Guzti horiekin gelditzen gara. Eskerrik asko beure galderak erantzuetegatik, Iker Casanova. Eskerrik asko zuei, ondo izan. Aio.